Tunel hau da Loiuko aireportuariko konexioaren lehen urratsa, baina ez bakarra. Esaterako, laster, Ola Sondika eta Sondika aireportua zatien informazioa azterlanak amoituko ditu. Proiektu horien arabera, trenbidea bikoiztu eta geltoki berriak eraikiko ditugu Olan, Sondikan eta aireportuan. Konexio honi esker, etorkizunean 9 minutu baino gutxiago beharko dira Alde Zaharretik Loiuko terminalera iristeko. Artxandako tunelak jarraipena emango dio metroaren 3. lineari eta horrela Txorierriko herriei zerbitzua hobea emango zaie. Hori egiteko 20 milioi eurotik gora jarriko ditu Jaurlaritzak. Alegin horrek, Bizkaiarekin duen konpromisua erakusten du argi eta garbi.